Atzegi eta gureaken elkarlanari esker sortu zen Pausu Berriak izeneko proiektua. Adimen desgaitasuna duten pertsonek lanean txertatzeko helburua du ekimen honek, eta gaur gurekin da arduraduna Jon Fernandez. Kaixo, Jon. Arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, eta Jon, ze garrantzitsua den adimen desgaitasuna dutenentzat lan egitea, ez da norbaitek egin behar du lan hori? Bai, egia da, ez? Oso garrantzitsua da beraientzat lan egitea, beraiek lan egiten ikustea, sentitzea, nik uste, Maitaneko oso ondo adierazi du, ez da, beraien gaitasunak potentziatzeko lanean dihargu, programak hortan dihardu, eta oso garrantzitsua da. Gizartean barneratu modu horretan, ez? Gaur Pausu Berriak proiektuari buruz hitz egingo dugu. Zer da Pausu Berriak? Pausu Berriak da 2010 urtean sortzen den proiektu bat, atzegi eta gureaken elkarlanaren bitartez. Atzegi da Gipuzkoako adimen desgaitasuna duten pertsonen aldeko elkartea, eta gureak da urte askotan zehar Gipuzkoa mailan lan inklusio horretan lan egin duen eta lanean diharduen enpresa handienetako handiena, esango dugu, ezta? 6.000 langile bagera gureaken. Eta 2010 urtean esaten nuen bezala, proiektua bultzatzen da adimen desgaitasuna duten pertsonei aukera zabalago bat eskaintzeko asmotan lan mundu arruntean. Hau da, gureakek eskaintzen zituen zerbitzuetatik aparte, aukera, Maitanek esan duen bezala, aukera zabaltzeko asmo horretan, lan mundu arruntean txertatzeko ideia horrekin. Elkarlana atera da, askotan ateratzen da hitz hori, eta beste behin, kasu honetan, zeuk esan duzu gureak, eta atzegiren artean, ez da? Garrantzitsua zuek elkarrekin lan hau, bide hau egitea. Bai, egia da, atzegik hemen izan zen dituzten, gonbidatu bezala, 60. urte horrena bere zutenean, 60 urte atzegik, 2025 urtean 50 urte egin behar dute gureakek, elkarlana izan da beraien artean urte guzti hauetan zehar, baina egia da, elkarlan horren fruitua 2010 urtean, behar batetik edo, desio batetik, senideen desio batetik sortutako zerbait da, ez? Eta elkarlana, egia da oso garrantzitsua izan dela bide hortan. Zenbat enpresarekin aritzen zarete edo aritu zarete? 10-11 urte hauetan zehar, ia 300 enpresa pasa dira, eta 300 pertsona, aldi berean, enpresa hauetatik, eta momentu honetan 160 bat enpresetan gaude Gipuzkoan zehar, modu batean edo bestean, gero komentatuko dugu nola funtzionatzen duen programa, baina momentu honetan 160 bat enpresetan gaude. Eta zein profiletakoak dira zuekin lanean ari diren adimen desgaitasuna duten pertsona horiek? Profil ezberdina dauzkagu. Azkenean, beraien desgaitasuna baino gaitasuna kontuan hartzen ditugu, eta neska, mutilak, adin ezberdinetakoak, 20 urteko gazteak, 62 urteko gizon bat ere badaukagu, hortxe jubilatzeko mugan dagoena, baina jubilatu nahi ez duena, eta azken finean, profil guztitakoak, ez da? Adimen desgaitasuna dute, lehen esan dugun bezala, eta profil ezberdinak. Hortxe dago, azkenean abanik horretan dago aberasgarritasunara. Eta lanbideak zein izaten dira ohikoenak? Guztietatik izan ditugu, ez? Eskoletan gaude, udaletxetan gaude, supermerkatutan gaude, zahar-egoitzetan gaude baita ere. Azkenean guk enpresetan egiten duguna ez da lan bat bilatu, lana bezala, ez? Enplegua bezala, baizik eta lan auxiliarrak edo laguntzeko lan horiek saiatzen gara aurkitzen, eta denetarik egiten dugu, ofizinetan gaude, ofizinako lanak egiten, esan bezala egoitzetan, umeekin asko gaude baita ere ikastoletan, ikastetxeetan. Azken finean, gizartean aurkitu ditzakegun eta pertsona horrek egin ditzaken lan guzti horiek egiten saiatzen gara. Eta lan mundu arrunt horretan sartzeko prozesu horrek 3 urrats ditu, zein da lehenbiziko pausua? Bai, lehendabiziko pausua formakuntza batean oinarritzen da, 2 hilabeteko formakuntza bat egiten dugu, Donostian egiten dugu, eta 2 hilabete horietan lantzen duguna da pixka bat, hasiera baten autonomia prozesu bat da, irakaspen orokorrak pixka bat bultzatzen ditugu, autokonfiantza, autonomia lantzen dugu. Kontuan izan Donostien egiten dela formakuntza eta Gipuzko osotik etortzen direla pertsonak formakuntza hori egitera, jada lehenengo urratsa Donostiraino etortzea da, ezta? Autonomia hori sustatzen dugu. Eta bai da kurioso da nola senideekin eta elkarrizketak edo bilera dauzkagunean formakuntza hasi aurretik nola bildur bat nabarmena den senideetan, nola nire semeak edo nire alabak edo nire senideak halko duen Donostiraino joan bakarrik
hasieratik formakuntza bukaera arte dagoen diferentzia, senidengan oso handia da, ez? Harrituta edo, bueno, oso harro baita ere, senideak lortu duen autonomia horretaz, ez? Eta esan bezala, formakuntza horretan, 4 hilabete horietan lantzen ditugu gauza ezberdinak, hasieran gauza orokorragoak, gero lan munduan aurkituko dituztenak, eta bigarrengo fase, formakuntzaren bigarrengo arloan, esan dezagun, gauza praktikoagoak lantzen ditugu. Gero, formakuntza bukatu eta praktikak hasiko ditugunean, aurkituko dituzten lanak, ofizina batera bideratuta baldin badaude, ofizinako lanak landuko ditugu formakuntza horretan, artxibatu, ordenagailuarekin ibili, fotokopiadorak, pixka lan hori, eta ofizinara zuzenduta ez dauden pertsona horiek beste arlo guztietara bideratzen ditugu, esan bezala, egoitzetan, jangeletan, hoteletan bagaude, ostalaritzan, supermerkatutan, hainbat eta hainbat lekuetan. Eta lan kontratuak ere lortzen dira, ezta? Lan kontratuak ere lortzen dira, bai. Egia da, Pauso Berriak sortu zenean, adien desgaitasuna duten pertsonei zuzenduta zegoela, okupazio bat emateko ideia horrekin, ezta? Baina egia da, urteen poderioz, lan enplegu hori, sortzen da nahia, ezta? Lan enplegu bat ukitzeko nahi hori sortu egiten da, eta 10 urte hauetan, 20-21 enplegu sortu ditugu. Eta, lortzen dugunean, txampainarekin ospatzen dugu, oso lorpen handia delako. Eta lortzen ez den kasuetan? Lortzen ez den kasuetan, hemen kontua da, formakuntza 4 hilabetekoa dela, eta formakuntza bukatu ondoren urtebeteko praktikaldiak egiten ditugula. Praktikaldiak lanbideren babespean egiten ditugu, eta praktikalde hauek bukatzen direnean, balorazio bat egiten da, bai enpresarekin eta bai pertsona eta senideekin, eta ikusten dugu ze jarraipen aukera dauden. Enplegurako jarraipenen aukerarik ez baldin badago, beste aukera bat sortua badaukagu. Zerbitzu okupazionala deiturikoa. Zerbitzu okupazionala da Gipuzkoako Foru Aldundiak eta gureakek aspalditik daukaten hitzarmen bat, azken finean zerbitzu bat emateagatik plaza batzuk sortu dituena okupazioa ematearren, eta bere garaian gureaken entornoan zegoena, guk atera egin genuen eta lan mundua arruntera bideratu genuen. Hau da, praktikak bukatu eta lan kontratu horretara iritsi arterako, ibilbide bat badago hor, zerbitzu okupazionala izeneko beste urratxo honetan. Azken finean da, formatzen jarraitzeko beste modu bat eta beste ibilbide bat. Lehen aipatu duzu, familiek nola hasiera batean beldur batzuk edo kezka batzuk izaten dituzten. Enpresek izaten dituzte zalantzak, dudak, kezkak? Bai, benetarik egoten da, badaude enpresa asko gogotsu, laguntzeko gogoarekin eta bildurrik gabe aurrera eta gogo askorekin sartzen direnak, baina badaude beste batzuk bildurrekin, aurriritzi batekin ere sartzen dira, nola tratatu, nola jokatu beharko nuke modu honetan, hau gertatzen baldin bada zer egin, normala da ez da. Eta urte hauetan zehar, garatu dugu eta ikusi dugu behar hori bazegoela, eta enpresara jotzen dugunean, pertsonarekin, egiten dugun lehenengo gauza da, enpresan bertan, gure pertsonaren lankideak izango diren horiekin, sensibilizazio txarla bat, edo coach bat ematen dugu, ulertu dezaten zer den programa, helburua zein den, eta gero azken finean, egunerokotasun hori pixka bat erreztearren, ez? Aipatu duzu, familiak hasiera batean inseguritateak, beldurrak izaten direla, baina gero pozik amaitzen dela kontua, ez da? Horri ikusten da garapen bat, ez? Evoluzio bat, ez da? Oso pozik. Oso gogotsu hasten dira, prozesu guztia, eta gero urteak pasala oso pozik, oso ilusio handiarekin. Azkenean garapena oso handia da, hilabete gutxitan garapena handia ikusten da, urteetan alik eta handiagoa. Eta autonomia hori, komentatzen genuen autonomiari, ez da bakarrik lan munduan egiten, baizik eta gero bere bizitza personalera ere zabaldu egiten da. Konfiantza hori lanetik bere bizitza personalera, bere aisialdiko momentuetara, bere familiarekin ere atera egiten da, ez? Orduan, balantzea oso positiboa da. Eta nik sorte handia daukat, ze senideekin egiten ditudan bileretan guzti hori sentitu egiten dut. Eta ikusten dut, bereiek sentitzen dutena, ze eskertuak dauden baita ere, esan barra dago. Beraien seme alabak edo senideek daukaten aukera hori eduki izana, ez? Zu hasieratik zaude proiektu honetan? Ez, nire historia pixka bitxia da. Nik anai bat, Down sindroma duen anai bat izan nuen, gaur bertan 36 urte beteko lituzke, baina 2 urterekin hil egin zen, nik 5 urte dituela, eta etxean eta barnean nik uste sensibilitate hori beti eduki izan detela, ezta? Gero bizitzaren poderioz, beste ikasketa batzuk egin netuen, ingenieritza ikasi nuen, eta lanean urte batzuk egon ondoren,
ez dakit zergatik, patuako ez dakit zergatik, atsegin agertu nintzen voluntario izateko desioarekin, eta hortik, pixkanaka, voluntaritzatik, gero pauso berriaken sartu nintzen, 2014 urtean lan prestatzaile bezala, ordu batzuk, gero beste batzuk, gero atsegira joan nintzen aisialdiko gauza pixka eramatea, eta gero berriro ere, patuaren poderioz, pauso berriaken bukatu dut, lehenko urtarian hasi nintzen, arduradun bezala, eta azkenean, esan bezala, patua ez dakit zer den, baina ekarri nau nik uste, pertsonen bizikalitatea eta bereien familien bizikalitatea eta gizartean nik uste, ez? Lehen esaten genuen edo Maitenek esan du, azkenean, inpaktu handia daukagu bai pertsonengan, bai senideengan, eta baita ere gizarte osoan, ez? Orduan, eta eskertu banago, aukera izateagatik lan honetan, edo mundu honetan egoteagatik. Eta zer da zu gehien beteten zaituena lan honetan? Gehien betetzen hauena da, senideak eta familiek eta enpresek baita ere, enpresekin ere harreman handia daukago eta enpresek jasotzen duten aberasgarritasun hori, bereiek transmititzen dutena. Hau da, pertsonek ematen duten aberasgarritasun hori, ematen duten jarrera positiboa, ematen duten positibismo hori nola senideengan, nola gizartearengan transmititzen den, ez? Aldi berean, nik modu askotan nola jasotzen duten, ez? Azkenean, postasuna eta egunero jeikitzeko indar hori ematea, ez?